Bueno, gazte, ze iritzi haukezu gaztetxekiko? Bueno, gaztetxea da herri behar duen gauza bat eta gaztei alternatiba bat emateko, ez? Ez dakit, udaletxek eskaintzen ez ditun gauza asko botatzen ikastaro gehiago, ez dakit, adibidez albuka ikastaro bat, o txalaparta, olako. Oso horitzepen eharra dauzket, hasiera talantxe izan ginen eta, bueno, ez dauk ezer txara ez dauk ezer kentzeik. Gur nire parte naizala. Karo, Ardoa horrean, herri. Behin sartu gehan eta gure etxonuan. Eta nama guztamazio urte gina zein jengo, gaztetxea gure, eta beti iritzen nahi bideu, zertan ongan emintzat. Eta zegin ez esan nahi. Oso doa. Gue izan ez geha hola oso maiztasuna hondik iribili, baina jure izan dana oso doa. Jarriko zenioten gaztetxei herriko jendea moitzeko edo, gazterio moitzeko? Ni kontzertu emateko leku bat ez da. Kontzertu bat emateko dituzke, jende guztintzako kontzertu, bai estilo bateko, beste estilokot, ganetio. Adibidez? Bai hardcorra, bai metala, punka, denetio jarriko. Eta egintza desberdineke, bai, bertan niteko edo bertan inguru niteko. Kendu guantxe bertan ez dakit, esan. Kendu, pentsa. Kapoko ostok, da pixkat klorotxe bini asko da bintzat. Nik uste dut gaztetxea oso gune interesgarri dela, gazten topagune dalako, belaunaldi ezberdineko gaztek topatzen dielako, beraien esperientzik trukatzeko eta aukera ematen dolako eraskotako ekimenak aurrera eramateko. Eta leku ireki badalako, norbean iritzik eta norbean ekarpenak emateko eta irutzen zait aurrea jarraitzeko moduko proiektua dela. Eta ze uste zibarko egin nola gaztetxeko kide gazterio mugitzeko edo pizkan zabaltzeko herria edo? Bueno, jendea animatzea eta agian ez dakit sartzen den jendeak bertan denbora gehiago edo ematea edo denbora eskaintzea, ez? Gauza guztietan bezala gaztetxen baita denbora behar da, denbora eskaintzea. Eta zer kenduko zenion gaztetxe? Ez, errez, uste dut hori gainea zerbait kentzekotan, bertan daudenek ikusi behar dutela, zer dan kendu behar dana, eta orduan bertan daudenek o bertan gaudenok ikusiko genuke. A ber, lehenengo, ze iritzi daukezu gaztetxekiko? Horik uste dut nahiko ondo funtzionatzen dola ordizik konkretu. Gaztetxea ordiziri gaztetxek beti bere aportazio txikin diola modu baten edo besten eta beharrezkoa ikustet. Ez dut imaginatzen ordizia gaztetxei gabe, hola beti gaztetxekin ezautu duten. Eta galdera erantzun ze jarriko nioke, ez dakit. Igual espazio pixka eta hundigoa, baina ez dakit, hori nik uste erabaki behar dutela guain bertan zabizteten hau, erabaki behar dezuela. Eta kendu ingo nizkioke, jendek beti bota ezkion mamu, ez dakit zer bestea, gauza txar guzti horiek bota dizkionak beti, horiek kenduko nizkio, beste ez da. Bueno, horreziko gaztetxea, oso. Uste, beharrezkoa hori egotea eta mantentzea. Udaletxetik kanpoa, zehozer gaztek bere eran eiteko aukera badala, eta hori dala, eta aprobetxatu barreko aukera badala. Nere iritzia da, jarri okenduk gaztepeak ikusi behar duela bere garaien zein, ez? Osea, ni ez naiz izan behar gazte zein behar duen esan gariola. Zure gaztea zeba? Gazte izan dako. Ja nik uste, gaztek beak ikusi behar duela bere kisa aukerak baliatu behar ditula, ez gauzak iteko. Ez inork ez. Baina inguru, asko txukunago mantentzen saiatzen dira hor dabiltzan eta egiten dian. Hor ikusi etela hori. Hortan fijatu naiz. Bai festatan, lehen izaten zen, denak kristala, denak ikusten da, pixka saiatu diela garbiagoa edukitzen.